Bai, aste oso polita izan dugu, Gabonetan, eguraldia lagun izan dugu ere, eta bueno, horrekin landu ditugu ba, futbolan inguruko gauza ezberdinak, beste kirol batzu, bai, saskibaloia, eskupilota eta bar, eta bueno, azkenean Real Fundazioak ba, landu nahi dituen balore guztiak landu ditu, eta umoak oso gustora, gu monitorak ebai, eta bueno, aurten nobeda ebezela, uraren inguruko ba, bueno, txarla bat euki dugu, egon gera anoetan bai, anoeta estadioa ikusten baita museoa ere, eta bueno, azkenean futbola disfrutatu, lagun berriak egin, eta hori izan da landu duten guztia. Oso ondo. Bai? Nik hiper mega ondo. Kirola egitea gure zetelako. Atletismo. Atletismo. Partidoak, saskibaloia, pelota. Munduko ekiporik hoberena. Bat, bi, hiru, lau, bost eta bi, Real! Aste artean, hamaiketako aurretik atletismoko probatu genitun eta gero hamaiketako eta gero entrenamendua ditu. Ba, aurten oso ondo pasoa dut udaleko hauetan, eta alba da urrengo urtean ebai. Ba, ondo, nao Gabona Realarekin ekintzak egiten, eta oso ondo bari naiz pasaten. Ba, Reala gustatzen zaidalako eta futbola ere bai. Ba, gaur egoian egon geha ikastolan eta jolastu dugu ba, beste kirol mota batzuk ere. Ba, firmatiate Realeko mutilak, jugadoriak, eta hastien jolaztu zutenean Real Villarreal. Bai, ba, ama izatzi hotez garriteko baspare, baina beak ez ikasaiten da garritu. Ze egual borratitea, baina ez detuzte. Hau parean! Vale, super bien, eh? Ba! Venga, vale. Oso ondo. Bai. Ondo nago, zegatik lagunekin oso ondo ari naiz, eta kide asko ari naiz egiten. Lehenengo egon gara eskolan jokoak egiten eta orain ari gara beste irakaslekin beste jokoetara jolasten. Gauza gehiena ba lagunekin egon. Ba pila bat idia denak dira. Munduko talderik onena Reala. Ni Markel. Realako entrenatzaileekin jolasten eta ondo. Zertik badaude pila juego eta gauza asko. Ni errealak honetan da nire bizitzako talderik honena.